Lehiak eta abiatzeko prest eta motibatuak. Asteburu hontan Kantauriko Arraunligaren lehen traineru estropadak iraganen dira. Iparraldeko parte hartzaile bakarra Lapurdiko arrauntaldea urten ere gogor entrenatu da Jon Txaltxamendi esperientzia hondiko trebatzaile berriarekin, maila atxikitzeko sekreturik ez. Bale gorka, beste bi! Lana eta lan gehiago. Eta biharrez badugu lan iten, etzi gehiago. Ez dago milagrorik. Arraunketan badirudi askotan bai entrenatzaileok, bai arlolari batzuk emaitzagunak izan ditugunak, noiz edo noiz, badirudi badugula truko edo magia egiteko ahalmen hori, baina arraunean ez dago horrelakorik. Jaz taldeak demora gutirengatik lehen mailara igaitea huts egin zuen, aurten demoraldia humiltasunez ikusten du. Aurten saiatuko hori egiteketzea edo hobe egitea, hori da helburua. Gero konsiente gira aurten maila gehiago izanen dela, borroka gehiago izanen da, beraz nola hasten dugun sasoin berri hori eta estropada ikusiko du. Taldea banderaren bila joanen da nola ez etxean ekainaren 29an Donibane Ziburuko estropadetan, berezitasuna aurten traineruak Donibane Loitzuneko zentroan lehen aldikotz erakutsiak izanen dira Foch plaza berrian. Hor ikusten alko dira beraz amabi traineruak haien prestaketa ikusten alko da. Eta hortik gero urera joateko, hori ere aski ikusgarria izanen da, zeren portura joanen dira grua batzuekin, garabia batzuekin, zintzilikatuz. Egun hortan gizonak arratsaldeko 5 eta lehentxago eguerditan emazten estropadak izanen dira.